Bueno, ba, eskarrik asko, Josi, eta broma aparte mila esker gonbidapenagatik. Azken aldian nago unibertsitatean ehuneko unean, eta han justu urteak daramatzagu baita kompetentzia digitalaren gai hau lantzen gure irakasleekin eta ez irakasleekin. Hau da, unibertsitatean deitzen zaien PDI eta PASekin, zerbitzukoekin eta irakasleekin, denekin. Eta aurten eman ditugu ikastaroa kompetentzia digitalen inguruan, ba, 80 bat irakaslei. Orduan, baina gustatzen zaik jartzea hasteko diapositiba hau, ez? Europako eskoletan datozen 5 urteetarako eta hau 2014koa da, azken txostena da. Horizon txostena Europakoa, lehenengoa gaina, eta esaten du 5 urteetarako aurreikusten diren joerak, teknologiak eta erronkak. Ta kompetentzia digitalari buruz hitz egin behar dugunez, ba, garrantzitsua da hau dena testu inguruan ipintzea. Hemen ez dezu ikusten, baina hemen gehiago ikusiko dezu, ezta? Erronkak aipatzen dira, ba, irakasle eskoletan ikateak txertatzea. Nola egin gure irakaslek atera daitezen edo horrelako maila digital, ba, onarekin, ezta? Irakasle eta ikasleen kompetentzia beste guztionak, orain irakasle eskolan ez gaudenak ere, irakasle eta ikasleen kompetentzia digital eskasia. Gainizia. Eta gero esaten da hori, erronka horiek, bueno, gauzagarriak aipatzen du. Hola, esaldi baten, gauzagarriak omen dira horiek. Hau da, irakasle eta ikasleen kompetentzia digitala eskasia gainditzea, urtek daramatzago honekin. Hoi erresa omen da, gauzagarria zaila, errealitatean oinarritutako ikaskuntzarako aukerak sortzea, ikaskuntza formala eta ez formala uztartzea, eta oso zailak ikasleengan pentsamendu konplexua eta komunikazioa sustatzea, eta ikasleak ikaskuntza prozesuan sortzaile eta diseinatzaile bihurtzea, gero eta gehiago kontratzen balin bazeate aigea honetan. Bestalde batetik aipatzen diran joerak dira, bat bi urtera, sare sozialak, hau 2014koa da, eta 16an gaude, ordun hori ja, sare sozialak hezkuntzan, integratuta, erabilgarri eta bat, irakaslearen eginkizunaren berrazterketa, hau da irakasle, tutore bezala, edo irakasle, klase magistralak ematen, ikasle, zaindari, zaintzaile, pixka bat, proiektuak bideratuko dituena, eta beti horregongo dana irakaskuntza pertsonalizatu bat eman edo eskaintzeko asmo horrekin, horiek ere ursakonegiak dira, eh? Baina, bueno, pixka bat hortik doa. Eta gero, 3-5 urtera, hezkuntza baliabide irekien garrantzearen azkundea, lehen aipatu dena hemen, eta ikaskuntza mota hibriduen azkundea. Ikaskuntza mota hibriduak online eta aurrez aurrekoa. Hori ere ikusiko dugu. Ikusiko dugu ez bakarrik unibertsitatean, ikusiko dugu batxilergoan, DBH-en, onlinearekin, gauza asko ikusiko ditugu ez askora. Eta 5 urtera edo online irakaskuntzaren evoluzioa garapena, hori ere pilpilean dagoen zerbait da, eta datuen analizian oinarritutako ikaskuntza. Datuen analizia ikuspuntu batetik. Datuak analizatu, badakizue, gaur egun digitalean egiten dan oro, analizaliteke, datuak jaso, eta hoien baitan, bagero, ikasle bakoitzari berea emanez, bakoitzari bere errezeta propioa. Hau, gustauko litzaiguke irakasle horiez, hortxe ibiltzen geha, ba, aldeun neurrin, ba, dibertsitate, anistasun hori, erantzunaia ikasgeletan. Eta goazen teknologiara, ze dira erronkak, estrategiak, eta baita teknologiak, ez? Teknologiaren inguruan, ze esan behar dizuet, 8000 kontu esan ditzakegu, ez adibidez, esaten zan, 2014an, ja, zerbait, txertatua edo txertatze bidean, BIOT deitzen dan zerbait. BIOT da bring your own device, da gero eta gehiago egiten ari dena ikastetxe askotan. Guatzen zate, lehen fase batean, egontzan, plan guztiak egin behar zirenean, ikastetxetan, ikate, integratu behar zenean, eta bar, lehenengo galdera egiten zana zan, eta ze ordenagailu erosiko dugu? Portatila, tableta, horrelako kontuak, ezta? Ja, orain, diskurtso hori pixka bagain ditu da, eta toki askotan, estatu batuetan batez ere, ja, bakoitzak, ba, geho eta arruntagoa da, bai, lan normalean, eta, hau da, edo zein lan biden, eta, bai, klasetara, ba, bakoitzak bere gailua eramatea.
wifi on bat jarrita hori, eta orduan importantea ez da gailua. Importantea da zer egiten dan gailu horrekin, eh? Hori izango litzateke tendentzia hori. Makerspaces hori ere, orain dela urte batzutatik asko ateratzen eta entzuten ari garen zerbait da, gelak, laborategiak bezala hartzen dituen tendentzia, hau da gelak lanerako, proiektuetarako, eta bat, eta, bueno, hauen inguruan esan nahi dut, bueno, orduak, eraman, orduak arditzakegu horiek komentatzeko, baina bakarrik nahi dut testu inguratu kompetentzia digitalaren gaian sartzeko. Biru urte irude impresioa, teknologia moldakorrak, lau bost urtera domina digitalak gero hitz egingo du horren inguruan, eta soinean eramateko teknologiak, badakizue orain, kirola egiteko eta horrelakoak, ba, egunean goizean jartzen duzu gailu bat, esaten dizu zenbat pauso eman dituzun, zenbat kaloria jetxi dituzun, eta hori dena, ba hori dena, erabiltzea irakaskuntza, ikaskuntza irakaskuntza prozesuaren mesederako. Jakinez, norbait urduri baldin badago ikasleren batia, ba, probaren batean hobe egingo duen edo okerrago, edo jakiteko beste parametro batzuk neurtzeko, eh? Pixka bat horren inguruan moitzen ari gara. Baina, klaro, ni urteak dara matzat, ni jarraipena egiten, ez? Teknologia berri hauei, edo ez dakila berri deitu, edo teknologiei, hori. Eta baita komeni da, ba, entzutea gutxienez, ba, horizontxostenak aipatzen dituen, ba, beste batzuk. Aspalditik 2012 ja aipatzen ziren mugikorrak, aplikazioak, odeian lan egitea, jokoetan oinarritutako irakaskuntza, gamifikazioa, gamification famatua guain asko entzuten ari garena, eta horrelakoak, gauzen internet, hauek denak komeni da jakitia gutxienez nundik nora estimatzen ari diren joango direla joerak edo izango direnak azken urteetan. Eta ja, nik hemen dauzket jasota, 2012-tik 2015-era taula honetan lehen eta bigarren hezkuntzako joera teknologikoak, eta beste honetan goimailako hezkuntzan orain txostena atera berri da 2006-koa, eta ikusten duzue, gai bertsoaren inguruan, ba, bring your own device, analitikak, analitikas de aprendizaje, realidad aumentada, make spaces, informatika afektiba, robotika, horrelako kontuen inguruan. Ikusten dezuenen teknologia hori, ikusten dezuen zuen begiratu guen pixka bat, errepasatu zuen ikastetxea. Badauke zer ikusik honekin, erretatu honekin, odeiania gehienak lan egingo duzue, Google Drive, Google horrelako kolaborazioan eta barrez, horrean jo mintzat, bai, ez, pixkanaka, pixkanaka. Baina, bueno, hauek denak, bai, ja, pentsau, ez gai itzeiten 2008-an edo, itzeiten egia, ja, 2012-tik hartutakoa, eta, bueno, hor dago beste termino bat, asko entzun deguna eta oso interesgarria dana, flip classroom hori, entzuna egingo zaizuna, ba, pixka teknologia erabili, ba, gure klase magistralak edo grabatzeko, hau da, entzun beharreko azalpenak entzuteko edo etxean ikusteko, eta gero oso simple esan da eta laburtuta, klaseak erabili, ba, laborategi gisa, workshopak, olako tailerrak egiteko eta proiektuak aurrera eramateko, eh? Orduan, teknologiak ematen du aukera, gaur egun alderantziz egiten dugu, ez? Gelan askotan ematen dugu txapa sartzen dugu, eta gero bilatzen dugu etxea, etxerako lana. Zuek bilatzen dituzu etxeko lana, bai. Eta gero ez dakinak egiten, inberrauke partikularria jun, edo bestela, guraso balin badukea dirue, o guraso balin badukea jakintza, ba, guraso laguntzen dut, ezta? Eta gu bitarten, guk txapa sartu dugu, eta jazta, eta gero tortzen dienen, bronka botatzen dugu ez dutelako egiten. Ba, gutxi gora bera, hola izatea, eta flip classroom horren, filosofia izango itzateke kontrakoa. Ba, gure azalpena eman, utzi lasai, etxean ikus dezaten, behin bitan, irutan, nahi duten guztietan, ariketak jadienak oso sistematikoak ipini etxean egiteko, eta etorri pixka bat kontzeptu hori, ba, behin edo bitan edo ikusita. Eta gero benetan, irakasla izan dadila, ba, ba, jakintza hori gero aplikazioan edo aplikatzen lagunduko diena, ezta? Pixka bat filosofia hori. Bale,
Eta orduan, ni Josik esan zin, etorri irakasleen kompetentzia digitalaren inguruan horri buruz hitz egitea. Gaurko egunean irakasle kompetentzia digitalaren garrantzia ezinbestekoa da eta marko ezberdinei errepaso txiki bat, oso txiki bat eginez, pentsa ez dela gauza berria. 2001 ja Quebecen hasi ziren gai hauen inguruan ja planak egiten. HH, LH eta DBH-ko irakasleen gaitasuna ikatetan eta aztertzen zein izan ziteken ikusita zer zetorren. 2002, A Proposal for the Development of an ICT Competency, ezakiz zer, irakasleentzat marko bat. Baita Australian. 2003, Danimarkan. Plan ezberdinak denak dira, bertako gobernuek garatutako plan ezberdinak, baina aurre ikusten dituztenak, ikasle kompetenteak bihar ditugu datorren 21. menderako, eta ordu nekez izango ditugu ikasle kompetenteak, bai irakasleak beraiek ez badira kompetenteak, ordu nortik dator Gurpil Zoroa. Eta Txilen ja 2016 baita preskriptze gauza batzuk, 16ko zerrenda bat, zer jakin hartzuten irakasle, Erresuma Batua 2007, irakasleen gaitasun digitalari buruzko ja preskriptoreak txertatu zituzten, Frantzian 2011, olako agiri bat, irakaslek pasabe hartzuten agiri hori, demostratzeko edo, beraien jakintza digitala. Espainiari dagokionez, badago, marko bat, 2014, marko komun de kompetentzia digital docente, bigarren bertsioan dagoena. Ez ba ez zautzen, gomendagarria irakurtzeko, eta ikusteko. Eta Extremadura niaz, gaina nik gonbidatu ninduten Extremadurara haiekin sorte hori garatzen naizienen portafolio de kompetentzia digital docente de Extremadura, eta beraiek egin zutena da gaur hitz egingo dugun marko europar estandar horiek hori aztertu eta irakasleen jardunera eraman. Oso interesgarria egin duten lana. Portafolio de kompetentzia digital horiek denak sarean daude eta kontsulta litezke. Eta orain dela oso gutxi atera du Kataluniak ere proiektu interdepartamental de kompetentzias digitales de Katalunia. Eta horiek ere esaten dute, jartzen dute marko bat, haiek nolako irakasleak nahi dituzten. Eta erabat, dago, ez dut honea pixka bat jarriko izuet gero, zer rinduten gainetik ikusita, baina oso interesgarria da, esaten dutelako guk olako irakasleak nahi ditugu. Hau jakinko dutenak. Kompetentzialea digitalaren inguruan, Horretaz aparte, badaude beste erakunde batzu gobernuak eta ez direnak, ISTE 2000 estandares nazionalesentik para docentes, edo UNESCO 2008an berritu duen beste bat, 2011an berritu duen beste marko bat. Orduan, horiek denak, olako enpatxoa, ikusteko beste gabe, esan nahi nuena da, ez dela gai berria 2016koa, baizik urte asko dara matzagula kontu honekin bueltaka. Baina egi esateko, oraindik bide bat eginda dago, baina oraindik ere, ez dakidan irakasleon erresistentzia izan niteke, ez dakidan, seguruenak izango da, pixka talderdi guztietatik, ez da, baita izango da, formazio planak agian ez dugu asmatzen jakin, edo egiturak, ikastetxetakoak, hasi irakasleen bat hasi da bere borondate onarekin, eta wifiak faiatu dio eta etxi egin du, hori askotan, gertu zaizu, niri mila aldiz. Orduan, badaude olako gozak, kontu eda, 2000 eta ez dakitzen bat, baina 2016 gaude eta oraindik ere, irakasleon kompetentzia digital eskaxi hori gainditzeko alegin egin barra daukeu. Eta gehien bat hauek dira, nik erabiliko dituenak gaurko aurkezpen honetan. Eta esaten izuna, Kataluniakoa eta bakarrik honekin ja, sarrera honekin bukatzeko, beraiek aipatzen dute kompetentzia digitala Katalunian, como la capacidad que tienen los docentes de aplicar y transferir todos sus conocimientos, estrategias, habilidades y actitudes sobre las tecnologías
para el aprendizaje y el conocimiento en situaciones reales. Hau da, clase, nola, eran, vale, nik badakit blog bat egiten, baina gero zer egiten dut blog batekin klasean. Ez? Hori da galdera. Edo nik badakit Google aplikazioak nola erabiltzen diren, baina gero nik hoiek nola eramaten ditut klasera, edo zer egiten dut ikaslekin, edo nola lan egin dezaket horrekin, ez? Eta ordun, nik garbi ikusten dut, hola jarrita, zertarako diren teknologiak, ez? Askotan esaten dira, nei askotan esaten diate, baina hori ja, pasatuta dago, ja, jende guzti gutxi gora bera, moldatzen da, Google Drivearekin, bestearekin, ez dakiz, ja, baina benetan erabiltzen ditugu teknologiak para facilitar el aprendizaje de los alumnos y la adquisición de la competencia digital de nuestros alumnos, para llevar a cabo procesos de mejora e innovación, para contribuir a nuestro desarrollo profesional. Nik galdera horretzen dute, aire, baina ustet erantzuna orain diken. Eta bueno, ba, Kataluniakoekin jarraituz, beraie kompetentzia digitala orduan, pixka bat relazionatzen dute, kompetentzia digital orokorra instrumentala gaur kontauko dizuedana zer dan jakin beharko denukena, eta gero kompetentzia digital metodologiko hori. Orduan oso politia da, bueno, oso politia edo oso interesgarria, ba, beraiek kontemplatzen dutelako fase guztie, ziklo guztie, eta gu askotan geratzen gea, ba, instrumentu bezala blogak, driveak, besteak, eta bideo bat, eta ez dakit zer. Baina gero horrekin zer. Ez? Eta hori izango litzateke, bigarren fase hori. Beraiek kontemplatzen dituzte bost dimensio, bost atal, 27 preskriptore, Europak adibidez 21 ditu, eta 3 nivel, ba, irakasle bat hasi berria edo, erdibidekoan, erdibideen dauna, eta gero ja, ba, dena kontrolatzen du noitakoa. Pixka bat horrela. Ez teu gehiago itzengo ni buruz, baina jakiteko, beraien dimentsioak dira, diseño, planificación e implementación didáctica, organización y gestión de espacios y recursos educativos, comunicación y colaboración, ética y civismo digital, eta desarrollo profesional. Hori da, beraiek kontuan hartzen dutena. Gu, etorrita guain gaur egun, hitz egiten ari garena, eta azken urte hauek ba, egiten ari garena, ba, mugitzen ari gara, Europak komentatzen dituen edo proposatzen dituen bost eremutan mugitzen ari gara. Informazioa, komunikazioa, edukien sorkuntza, gero komentauko izuet justu hau guantxe aldatu berri dela, 4 segurtasuna eta 5 arazoen ebazpena. Ordu, baina zuen lasai zenik guain adibide jarri behar jute, eta esango jazue, abertzuek ze kompetentzia menperatzen dezuen gehiena, zeinetan ikusten dezuen utxunea daukezuela, zeinetan gustatuko litzaizueken hobetzea.